Gabon eta ongi etorri Nafarroa gaur debatera. Atzo iluntzean Nafarroa gaur debatea izan genuen Hamaika telebistan. Nafarroako gaurkotasun gaiak izan zituzten hizpide, Ainhoa Arano kazetariak, Josu Ganuza kazetariak eta Gorka Obejero trenaren aldeko eta abiadura handiko trenaren kontrako plataformako kideak. Pasaden igandeko 158. artikuluaren kontrako kontzentrazioa hizpide hartuz, Nafarroan bertako gaien inguruan erabakitzeko zailtasunak areagotzen ari direla onartu zuten. Erabakiarena egunero ari gara ikusten, ezta? Bai autogobernuaz hitz egitean, bai aurrekontuetaz, laster iritsiko dira eta ikusiko ditugu zein mugak datozen Madrildik jada guk geure aurrekontu sozial batzuk aurrera ateratzeko, eta nik uste gero eta gehiago bai agenda politikoan eta baita egunerokoan ere ikusten dela haratago doala erabakiarena eta ari garela gure eguneroko politiketan nolabait eragin nahi dugula. Berriak ze pisu, ez? Eta ze identitate izango duen. Eta horretan borrokatu beharko luke herriak, eta batez ere belaunaldi gazteenek, ez? Eta hori da aktibatu beharrekoa, eta hor, nik ez diot esango herriari, ez? Nolako Nafarroa nahi dudan nik. Baina bai hori, ze Nafarroa nahi du herriak, ez? Zeko almenaz eta sinistea eta gauzatzea, hori aldarrikatuko nuke, parlamentua jakina zilegia da eta hor dago demokraziaren, Nafarroako demokraziaren gorena, baina hor bakarrik ez, erabakiak ere eskualdetan, herrietan, batzarretan gauzatu behar dira, ez soilik parlamentuan. Abiadura handiko trenaren beharrik ez dagoela ere defendatu zuten gonbidatuek, hainbat datu berri ere helaraziz. Egia da orain estatuak mahai gainean kolpe izugarria eman duela, eta iruditzen zait ez dela kontu bat geroa bai eta gainontzeko kideen artekoa, baizik eta momentu honetan lehen aipatu duguna, ez da 155 trenarekin ere bai estatuak bere gain hartu du, iruditzen zait ez duela trena egiteko inolako asmorik ere, ari gara aurreko estrategia baten inguruan nire ustez behintzat, eta UPNek erabili du hori nolabait ere, bere joko eremuan, eta UPNren joko eremua Nafarroa denez, erabili du estatuarekiko duen harreman hori, nolabait zuek esan duzuen bezala, aldaketa bera eta geroa bai, lako brete batean jarri nahian, trena behar dugula. Eta iruditzen zain Nafarroak tren hobe bat behar duela, hobe lehenago beranduago baino. Nik bai ikusten dudala, Euskal Herri osoa lotzen duen tren baten alde egingo nukeela, ahalik eta beti ere kalte ekologikorik txikienarekin, hori posible igualitzateke, zeuden trenbideak berreskuratuta, hor baditugu ehunka eta milaka kilometro Euskal Herria osoan zehar. Hemen badugu Volkswagen, zenbat urte eta urte milaka eta milaka eta milaka polo egiten ari dira. Noiz eta ditu dugu altsasun hor kolapsatu dela, edo Castejonen, edo merkantziak ateratzen dira. Nun dago arazoa? Kostea urtean kilometroko 1.000 euro dena, kilometro bakoitza 1.000 euro mantendumendua. Eta tunela baldin bada 200.000 euro. Nafarroan baldin badira 70-80 kilometro bider 1.000 egin zazue zer den Nafarroan bakarrik mantendua, ez ja langileak, trenak eta hori dena. Ez da bideragarria. Ez du nor da munduan HT kilometro egin dituena? Espainiar estatua, salbu Txina. Txinak kilometro gehiago ditu. Txinatarrak dira 1.300.000 pertsona. Hobetua zer da, zaharra zaharkitzen uzten dugu, hiltzen uzten dugu, eta orain erabat berria egiten dugu, dena berria. Gu planteatzen duguna da, erabilizagun azpiegitura zahar horri zahar berritu dezagun, hobetu dezagun, bikoiztu dezagun, eta geldialdiak izango ditu. Nafarroako gu planteatzen dugun tren sozialaren alde egiten. Asteartero gonbidatu desberdinekin ikusi ahal izanen da Nafarroa gaur debatea, Hamaika telebistan. Gu datorren asteartean itzuliko gara, ongi izan eta horren arte eskerrik asko.